Eguardion da ongi etorri da noi Zumarragako zelaisti inguru ontara. Egun batzuk joan zaizkigu Santixabelei hasiera eman zitzaienetik eta gaurko ekitaldia Zumarragako 53. dantza solte txapelketa izango da. Zumardi elkarteak udalaren eta Gipuzkoako euskal dantzarien biltzarraren laguntzarekin antolatuta. Urtero bezala, punta-puntako dantzariak eta punta-puntako musikariak izango ditugu gaurko eguerdia alaitzeko. Lehenengo txalozaparra da jo diezue, hasi aurretik trikitilariei. Aurten nobedade Andoni eta Uxue hariko dira harina joz, Kepa Junkeraren zirkini pez joko dute. Baina dantzari guztiek harina aurretik fandangoa egingo digute eta fandangoa jotzeko 8 pertsonako talde puska ekarri dute Antxinako amatik. Beraiek Lizoainen 4. fandangoa joko digute. Txalo, haiei ere. Eta musika nork jo badaukagu, nork dantza egin ere bai, jakin dezazuen 9 bikote ikusiko ditugu hemen lehian. Eta lehian dagoena txapela, zapia, garaikurrak eta 370 euroko dirusaria izango da. Antolakuntzan laguntza ematen ari den Gipuzkoako euskal dantzarien biltzarrak izendatu du epaimahaia eta zuen ezkerretik eskubira mahaian eserita daude Esti Iturria idazkaria, Carlos Arriegi, Gabriel Alonso, Antxon Mendizabal eta Eunaten Arbizu. Eta dantzarien aurkezpenarekin hasiko gara, aurkezpena musikariek lagunduta egingo dute, beraz dantzariak eta musikariak prest badaude, hasi gara.
Oye, Ari, ven tú aquí. Ahora van a entrar. Aurkezpenak egin da, irizpideak ere garbi utzi dizkie epaimahaiak dantzariei, izan ere pausoen arabera, besoen eta espazioko mugimenduen arabera, itxura artistikoaren arabera, melodia, erritmoa eta akatsak kontuan hartuz erabakiko da Zumarragako 53. dantzasontze txapelketanetako bikote irabazlea zein izango den. Zortzina pausoko fandango tarinaren bana egin beharko dute orain, txandaka bikote guztiek goltzara etorri da, eta beraz, Gabriel bere dantzari garia goratzen nahi da, eta dantzarako tablaik egokienak zeintzut ziren. Sestaoko dantzari mitikoa da. Gatozen gaur egunea 2026an uztailak 4:30 Zumarrako Zaialdai Aristi pelotalekuan. Lehenengo bikotea, astera doa lehia puntuagarrian, Irati Larrañaga eta Daniel Castillo, Andoa Indik eta Pasai Donibanetik etorri dira urren ez urren.
inork zalantzarik baleuka ze kategoriatako txapelketa den gaur hemen jokoan dagoenak, nagusien kategoria deitzen zaio, eta nagusienean nork arte dezake parte, bikoteko batek 16 urte baldin badauzka, nagusien kategorian parte hartzen duia dantza bikote horrek. Behin azalpenak eman da, datorrela bigarren bikotea holtza gainera, Azpeititik, Jone Arriaran eta German Aramuru.
kategoria kontuan izaten dira beste txapelketa batzuk 16 urte bete bitarteko dantzariek parte hartzen dutenak eta horrexegatik denborak aurrera egiten duenez gero urtetik urtera 16 urteko adina bete eta Zumarragara lehen aldiz edo etortzen diren bikoteak ezagutzen ditugu herrian. Gaur hirugarren tokian bikote gazte bat tokatu dela esango dizuet. Zizurkildik eta Asteazutik etorri dira Nora Davila eta Julen Lertxundi.
laugarren bikotea dator orain oholtzara, Azpeititik Nora Aizpuru eta Iker Zabala.
gazteak bai, eskarmentu gabeak ez, 5. bikotea. Zuekin, Azpeititik hauek ere, Helene Astiazaran eta Oier Arriaran.
udalerriak esaten gabiltza dantzariak aurkeztu ala, eta ohartu baldin bazarete Azpeitik, esentetan aipatu dugu, eta 6. bikotea izango da Azpeititik etorritako 4. bikote osoa. Beraz, Azpeititik datoz 6. bikotean, Hegoa, Aizpuru eta Izaro Arandia.
serio demonio ari dira atzekalde horretan lanean, 7. bikotearen fandangoa eta erina puntuatzea tokatuko zaien orain, gurekin Legazpitik eta Azpeititik Irati Olaizola eta Malen Arrizabalaga.
badoa lehiaketa aurrera, txintxo zaudete, batzuk abanikoa, besteak bixera, besteak gintzala, eta txapelketa aurrera eta eguzkia gainera. Beraz, hor nunbait, lehiaketa bukatu eta frontoiko itzalak ere ies egin. Azken aurreko bikotea dator, Ane Jaunarena eta Endika Osa Lezotik.
Eta banaka txapelketako 9. bikotea, Tolosatik eta Lesakatik, San Juanen ondoren da San Ferminen aurretik, Zumarrako Santixabeletan, Amane Uranga eta Jori Ziriarte.
Sari emaileak prest dauzkagu, beraz sariak ematen hasiko gara eta atzetik aurrera. Podiumeko postuetan, baina atzetik aurrera. Beraz, Zumarragako 53. dantza solteko 3. postuan sailkatutako bikotea Nora Aizpuru eta Iker Zabala Azpeitierrak. Saria emango die Zumardi elkarteko Jose Ignacio Lizarraga Naparrak. Bigarren saria emateko prest daude, Zumardi elkartetik Xabier Elgarresta eta Cecilio Hernández, eta Garaikurra eta gainerakoak jasotzera, datozela gaur, txapeldun orde, Ane Jaunaren eta Endika Osa, Lezokoak. Eta 53. Zumarragako dantza solteko txapela zapia Garaikurra eta gainerakoak jasotzeko datozela holtzara Jone Arriaran eta Germán Aramuru. Azpeititik. Saria ganatzen Zumarragako alkate Mikel Serrano eta Zumardiko kide Iker Plazaola. Bada dantza Zumarragako festen ezaugarri, arratsaldean dantza taldeen erakustaldea dago, gauerdian larrain dantza. Baina geroakoak ere utzi direta eta haietara ere, akaso dantza egitera ere azalduko zeatelakoan, txapeldunen bukaereko dantzekin utziko daituztegu, eskerrik asko etortzeagatik eta hurrengo arte.